Kale garbitzaileak kaleak txukuntzen, banatzaileak furgonetak kargatzen eta konpartsitako kidak era guztietako lanak egiten. Desmontaian, hemen gabizena garbitzen. Kontuak egiten! Mari Jaia erre bezain pronto ekin zioten lanari, gehienez ere hiru egun dituzte areatza lehen bezala uzteko, eta jo eta sudabiltza. Gelditu gabe honek hiru egunetan. Egiten dugu bitxan da, gauekoa eta goizekoa, eta nik egiten ari naz daulete, así que a muerte. Aurtengoa bukatu da bai, baina batzuk hasi dira datorren urterako aurre ikuspenak egiten. Urrengo urterako ja ideiak hartu ditugu, txosna hobetzea. Igande goizan uretara erori eta hildako gizonaren ezbeharra kenduta, Bilboko konpartsek aste nagusiaren balorazio positibo egin dute. Parte hartzea goraipatu dute. Jaigunea inoiz baino bero eta gozoago egon da. Eta aste nagusiaren oinarria den parte hartzea goruntza joan da berriro ere. Horrez gain, azken urteetan ez bezala Bilboko udalak izandako jarrera txalotu dute. Udaletzarekin izan dugun elkarlana eta giroak, baieztatzen du, jai batzorde mistoaren potentziala zein den, eta elkarrekin lan egitea bide egokia dela. Eta su artifizialei dagokienez, aurtengo edizioa astondoa suetxak irabazitu. Bizkaitarren kolorea, forma eta zabalera azpimarratu ditu epaimaiak. Atzoko zezenketan gainera, espontaneo bat plazara atera eta zezenak adarkatu zuen. Bi espontaneo atera dira plazara urten.